1368 horiexek dira osotara Nafarroan identifikatu diren tortura kasuak. Kriminologiaren Euskal Institutuak egin du ikerketa, Nafarroako gobernuak diruz lagunduta. 1960tik 2015 bitarte izandako 5.181 tortura kasu erregistratu ditu institutuak Hego Euskal Herri osoan. Hala ere, nabarmendu dute egindako ikerketa amaitu gabea dela. Ikerketaren emaitzak argitaratuta beraz, Nafarroako gobernuak aitortza ofiziala egin die, 1960tik gaurdaino Nafarroan izandako tortura kasuei eta Hego Euskal Herrian izandako tortura kasuen argazkia eginda. Kaixo guztioi, eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urtarrilak 10 ditu gaur, asteartea da. Kriminologiaren Euskal Institutuak egindako ikerketari begira, ikertutako lehen urteetan antzeman dituzte tortura kasu gehienak. Nabarmen egin zuten gora, 1980ko hamarkadan. 2000tik aurrerakoak dira, 122 kasu ere, 4tik bat, eta 2010tik aurrera zenbatutako kasuak 18 dira. Baieztutako kasurik berriena 2015 urtekoa da. Baina zuzen ere kriminologiaren Nafarroako Euskal Institutuak barkatu egindako azken txostenari begira jarriko gara segituan Jorge Txokarrorekin, Nafarroako torturatuen sareko kidea da bera. Kaixo Jorge, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer usten du agerian ikerketa berri honek, salatutako kasuen kopuru oso hori ikusita? Bueno, ematen duen esaldi nagusina izan daiteke, torturatua sistematikoa izan dela, ez? Ez dela izan kargo publiko edo funtzionariadoaren aldetik egindako zerbait isolatua, baizik eta praktika ondo antolatuta, ondo diseinatuta eta jakina sistematikoa. Eta horiek guztiak gainera aipatu beharra, ez direla biktima bezala aitortuak izan, ez dela gertatutakoa ikertu. Txosten hau pasu bat izan daiteke biktimen errekonozimendurako? Jakina, bai, objetiboki hitz egin behar da, pauso bada, aurrera pauso bada, egia bada ere, ibilbidearen hasiera dela, besterik ez. Dokumentazio lana eta ikerketaren lana oraindikan egiteke badago, eta bigarren fase batean, sartuko ginateke gehiago egiaren inguru horretan pixka sakontzeaz, eta rekonozimendua eta reparazioan arloan oraindikan pixka gehiago sakontzeaz. Berriro aipatzen dut, aurrera pauso bat izan dela, eta guretzako oso egun garrantzitsua jakina. Izan ere, aipatu beharra dago baita ere, horrelako kasuen aurrean, Espainiak zenbait zigor jaso dituela dagoeneko, tortura kasuak ez ikertzeagatik Europatik etorritako zigorrak. Bai, jasotako zigorrak oso kontatuak dira, ez? Badira, baina oso gutxi dira. Beharko lituzkete beste 5.000. Orduan, hori testimoniala bada, esanguratsua izan daiteke nazioarteko mailan kokatzen delako, baina Euskal Herrian ematen duen kopurua, 5.000 auzi pasataia da, izugarria da.
Eta hala ere ez, oraindik ere aipatu dugu, 5.000 direla orain arte zenbatutakoak, 5.000 inguru, baina dena den eta ikerketaren ostean ere aipatu dutena, nabarmendu dutena eta azpimarratu dutena da, oraindik ere ikerketa ez dela amaitu, oraindik ere askoz ere kasu gehiago egon daitezkeela mahai gainean. Bai, zantzarik gabe. Dokumentazio eta ikerketen lana oraindikan bere ibilbidea jarraitu behar du, eta atzoko eguna besterik ez efekto domino bat mahaigaineratzen dizu. Esan dizut argi daukagu testigantza gehiago eta auzi gehiago aterako direla, eta zoritxarrez edo tamalez kopuru hau ez dela definitiboa izango, ez? Hemendik aurrera, Jorge, zein izan beharko litzateke bidea? Edo zer eskatzen duzue? Eskatzen duguna da hasitako bidea garatzea. Hau da, lehen aipatu izan dut, ikerketa eta dokumentazio lan ezinbestekoa da egiaren bidean sakontzeko, eta jakina helburua jarraitu behar du izaten errekonozimendua, reparazioa eta ez errepikatzeko bermeak mahaien gainean jartzea, eta batez ere, gizartean barneratzea hau dena gertatu zela, eta horretarako ezinbestekoa da ere, instituzioak zentzu horretan eta aktore guztiak bere garaian bestaldean egon direna begiratzen, gaur egun gaia onartzea, hitz egiteaz, eta onartzea hau horrela izatzela ez. Hala izan dadila, Jorge Txokarro, Nafarroako torturatuen zaretik, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik. Zuei, eskerrik asko. Horrengora arte. Eta Nafarroan jarraituko dugu, Montejurreko gertakaria Madrildik sustatu zutela azaldu dutelako zenbait agirik. Espainiaketik antolatutako ekintza bat izan zela, eta Manuel Fraga Iribarne, orduko agintaritza ministroak esku hartu zuela. Orain arte zabaldutako bertsio ofizialak dio, anaien arteko liskarra izan zela heriotza horien eragile. Montejurra. 2 muertos y varios heridos se van a producir ese domingo 9 de mayo. Esta vez, en la tradicional conmemoración que cada año recuerda en la cumbre del Montejurra, cercano a Estella, una de las victorias... El Partido Carlista quiere dejar muy claro que la violencia ejercida para su eliminación, decidida en las más altas instancias del poder y realizada a través de las denominadas cloacas del Estado, ha sido una constante. En estos momentos estamos en condiciones de poder demostrarlo, con documentación muy delicada que implica a 3 ministerios del gobierno Arias Navarro y el rey emérito. Eta nazioartera begira jarri bargara, gaurkoan ere, Brasil izpide izan ere 1.200 pertsona atxilotu dituzte gutxienez Bolsonaroren aldeko aldarrietan parte hartu zutenen kanpalekuetan. Brasilgo presidenteak eta botere legegile eta judizialetako buruzagiek lasaitasunari eusteko eta demokrazia bakean defendatzeko deia egin dute. Bero Satrustegi, nazioarteko berri emailea. Baten aurrean gaude, diskurtso baten errotzea gertatu da azken urteetan Brasilen, eta politika eta erlijioa bateratzen dituen ideologia dela, esan daiteke nolabait. Gainera, nazioarteko sostengua du hortxe, Trumpen Amerikako Estatu Batuak. Gainera, polarizazio hori eta eskuin muturreko diskurtso horren edatzea herrialde gehiagotan ere ikusi da. Hortxe dugu Italia, hortxe dugu Hungaria edo Polonia esaterako. Eta orain Brasilen albiste dena duela 2 urte berdina izan zen Estatu Batuetan, Donald Trumpen aldeko jarraitzaileek Kapitolioa hartu eta suntsitu zutenean, eta dagoeneko Jair Bolsonaro hain zuzen Amerikatako Estatu Batuetan dagoena, hainbat ordezkarik eskatu dute Brasilera itzultzea, Bero. Hori da, eta arestian aipatu bezala Lularen kargu hartzea ospatzerako joan zen Amerikako Estatu Batuetara, Floridara, zehazki. Estatu Batuetako politikari batzuek estradizioa
eskatu dute. Alexandria Ocasio-Cortez, kongresukide demokratak, Twitterren elkarbanatu du bere iritzia, eta honen ustez Estatu Batuak elirateke babesleku izan behar Brasilen gertatutakoa justifikatzen duen politikarientzat, eta elkartasuna adierazi dio aldi berean Lula da Silvaren gobernuari. Baina ez da biltzarkide bakarra izan, Joaquin Castro izan da bere iritzia plazaratu duen beste politikarietako bat, eta honen aburuz Bolsonarok Trumpen gidaliburua jarraitu duela esan du. Beraz, afera honek ere Amerikako Estatu Batuetako politika zuzenean busti. Bazkarrik asko Veronika Satrustegi, eta gurera itzulita, Bizkaiko metalgintzako 6 langilek epaiaren aurrean deklaratu beharko dute gaurkoan. Aurrek urteko piketetan parte hartutakoak dira auzipetuak, desordena publikoa eta agintariaren aurkako delituak egozten dizkiete, akordiorik gabe jarraitzen du gainera sindikatuak eta patronalak, FEBEM patronalaren jarrera aldatu ezean greba egun gehiago egongo dira Bizkaiko metalgintzan, horixe iragarri dute sindikatuek, eta hori ekiditeko Komisiones Obrerasek, Labek eta UGT sindikatuek Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailari eskatu diote Bizkaiko metalgintzako gatazkan konponbidearen bitartekari izateko eta bertan inplikatzeko ere. Bizkaiko metalgintzako protestetengatik beste langilek deklaratuko dute epaiaren aurrean ertzaintzak jarritako salaketengatik. Asteartean lehenengoaren txanda izan da eta auzipetuari babesa adierazteko protesta egin dute sektoreko gehiengo sindikalak deituta. Bere eskubideen defentsan eta baita Bizkaiko metalgintzako langile guztien eskubideen defentsan borrokatu duela eta zentzu horretan sostengu osoa eman nahi diogu. Azaroan deklaratu zuena aintzat hartuta, orotara 7 langile daude deituta. Hala, sindikatuek kritikatu dutenez, grebak kriminalizatzen ditu Jaurlaritzak eta ertzaintzak impunitate osoz diardu erabaki politiko batengatik. Erabaki politiko horren helburua da edozein langile borroka kriminalizatzea, eta zentzu horretan PNV eta enplegu sailari eskatzen dioguna da alde batetik bertan bera ustea dauden inputazio salaketa eta izun guztiak eta ez heltzea gehiago. Bizkaiko metalgintzaren gatazkaren korapiloa momentuz ez da askatu, urtebete baino gehiago luzatu da gainera. Hala, Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu dute gatazkan Komisiones Obreras, Lab eta UGT sindikatuek. 11 greba egun eta hainbat protesta ostean, hitzarmen berriaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute sindikatuek eta horregatik premiazkoa ikusten dute lan eta enplegu sailak esku hartzea konponbidea aurkitzeko. Eta blokeo horren ostean guk esaten duguna da Eusko Jaurlaritza ardura bat duela eta ardura horri aurre egin behar diola. Sindikatuek diote negoziazioaren alde egiten dutela, bien bitartean berriz patronalak negoziazioa mespresatzen duela. Hala, borrokatzen eta mobilizatzen jarraituko dutela argi dute. Hori bai, ez dituzte greba egun gehiago aipatu. Baina ikusteke dago zein bidea hartzen duten negoziazioek, oraingoz patronalak eta sindikatuek ez dute hitzartu berriro biltzeko egunik. Eta urte berriarekin, lan gatazkek behera ez dutela egingo, hori iragarri du Igor Arroyo Labeko koordinatzaile nagusiak. Batez ere, zaila gertatzen ari delako soldatak KPI-aren arabera eguneratu ditzaten lortzea. Aurreratu duenez, lehen seihilekoan gutxienez 30 sektoretan egongo dira gatazkak. Eta ikusi beharko da, zenbat iritziko diren grebetara. Gutxieneko bati buruz hitz egiten ari gara. Guk aurreikusten ditugu 30 sektoretan, 30 sektore desberdinetan egongo direla grebak edota mobilizazioak lehen sehileko honetan.
Ekonomia gaiekin jarraituta, urtearen hasierarekin batera, Hego Euskal Herrian oinarrizko produktuen bezaren jaitziera indarrean jarri du Madrilek, inflazioari aurre egiteko asmotan, eta Euskal Nekazarien Batasunak neurrien balorazioa egin du. Zenbait punturen alde badago ere, nondik hobetu ere badagoela adierazi du. Inigo Bilbaok azalduko digu egoera. Kaixo, Inigo? Eso, egunon, bai. Esan bezala balorazio gazi gozo egiten duzu, ezta? Zergaitik? Bueno, alde batetik ondo dago enpresaren jaitsiera, batik bate kontsumitzaileentzako, eurentzako, ahalmena, eman izango die, produktuen prezioa jaisteko, baina beste alde batetik, lege hau antolatu denen bezala, edo planteatu den bezala, nekazariok kasu batzutan kaltetuta ateratzen gara. Kasu bat da, adibidez, regimen orokorrean dauzen nekazariek, ibako bezaren regimen orokorrean dauzen nekazariak, zeinek bez hori aurreratu behar duten urte oso baten, eta horrek tesoreri tentsio nabariak sortuko dieta. Inigo, uste duzu bezaren jaitziera hau nahikoa izango dela prezioak jaisteko nekazarien ikuspuntutik? Momentuz ez da ikusi salmenta puntuetan preziori jaitziera, bai ikuspenen, bai egon dela fakturazio gutxitze bat, bez hori ez jasotzerakoan, diru kopurua gutxitzen da, baina momentuz gu ez du ikusi horren implementazio bat izan denik salmenta puntuetan, bat distribuzio handiko puntuetan. Salatu duzue baita ere, nekazarien aldetik ez, bestelako neurriak ere hartu behar direla, esaterako gasolinarekin laguntzeko landare muetan zaudetenak, edota bestelako neurriak, zeintzuk izan beharko lirateke zuen ustez? Bai, gure ustez, bezaren jaitsiera ez bakarrik elikagaietan, personentzako elikagaietan izan beharko zen, uste dugu bezaren jaitsiera, pentsutan, gasoilan, ongarrietan, azkenengo produktuaren kostuak nabarmenki, influentzia bat edo dituzten gai horietan, uste dugu baita ere, bezaren jaitsiera bat egon beharko litekela. Azkenean, bai pentsuak eta bai gasoi eta bai ongarriak produktuaren, balorearen, balioaren, parte handi badira, eta beza, kasu horietan, 21%koa da bat ere, orduen, hor kostuek ez dire gutxiagotu, eta hor arazo nahiko izan ditzakegu, alde batetik hori, bez hori ordaindu behar izaterakoan, gu bezik kobratu ezinean, eta aldiz foru ogasunek urte bateko epean ematen direzenean eurenganako bez horren konpentsazioa nekazariak jasoa izateko. Beraz, horrelako testuinguru batean zenolako aurreikuspenak egiten dituzue sektorearentzako datozen hilabeteotan? Alde batetik, ondo dago elikagaiaren beza jaistea, kontsumitzaileek produktu horiek era errezagoan eta hobeagoan jaso ahal izateko, bai egun beharko litekela hor administrazioan kontrol bat implementazio hori, salmenta puntuetan implementazio hori gertatzen dela ikusteko, edo ikusten ez baldin bada, salatzeko ere, alde batetik, eta gero, beste alde batetik, bai eskatzen dugu ere, bezaren itzulera horren administrazioan aldetik, itzulera, ahalik eta arinena egitea. Eskerrik asko Inigo Bilbao, adik jarraituko dugu nekazarien taldeen sektorearen egoera. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Eta indarrean da, baita ere, fruta eta barazkiak ontziratzeko debekua. Ezin da plastikoarekin bildu, kilo terdi baino gutxiagoko kantitateak. Saltokiek paperezko poltsak edo edukiontzi berrerabilgarriak eskaini beharko dituzte hemendik aurrera. Supermerkatuek 2023 honetan bete beharrezko erronka batzuk dituzte.
Elikagaien txikizkako saltokiak ezartzen ari diren berrikuntzetako batzuk oinarrizko elikadura produktuei beza jaistea eta aurten indarra sartuen plastikoaren gaineko zerga berezia dira, baina ez dira horiek datozen hilabetetan hartu beharko dituzten neurri bakarrak. Klima aldaketaren eta elikagaiak alferrik galtzaren aurka borrokatzeko gobernuaren gidalerro berriek hainbat aldaketa dakarte, bereziki frutari eta barazki freskoari dagozkienak. Eta horiek eragin zuzena dute Hego Euskal Herrian ere. Izan ere elikagai mota horiek saltzeko eta erosteko modua aldatu egin dute. Hori dela eta plastikozko ontzi gutxiago, ontziratu gabeko elikagai gehiago eta fruta itsusia ikusiko ditugu erosketak egin ditugu saltoketako apaletan. Arauak dio debekatuta dagoela fruta eta barazkiak plastikozko ontzietan saltzea baldin eta kantitatea 1,5 kilo baino gutxiagokoa bada. Horrekin batera 400 metro kuadrotik gorako txikizkako saltokietan ontziratu gabeko produktuek 120 okupatu beharko dute gutxienez. Testuinguru horretan alternatiba gisa denda batzuetan paperezko poltsak edo kotoizko poltsa berrerabilgarri eta biodegradagarriak eskaintzen hasi dira. Beste toki batzuetan kartoizko kasietan saltzen hasi dira zenbait fruta, hala nola larainak eta sagarrak. Gainera erosleek beren ontzi berrerabilgarriak eraman ahalko dituzte fruta eta barazki kopuru txikiak erosteko. Hain justu abendu amaieran iritsi ziren erabaki horretara ekonomia zirkularraren ezarpenean aurrera egiteko eta 2025 eta 2030erako ontzien birziklatzeko helburu berriak lortzeko. Xede nagusia datozen urteetan plastikoaren kontsumoa murriztea da, baliokate osoari eragingo dioten aldaketen bidez, nahiz eta aldaketa handiek bereziki lehen sektorean eragingo duten. Eta konpromiso feminista berritu nahi dute emakumeak kongresuan urtarrilaren 17tik 20 bitartean. Ekonomia feministaz, askatasun afektibo sexualaz eta agenda feministaz mintzatuko dira jardunaldi horietan. Eta kulturan literatura beltza sustatzeko asmoz, abian da Hilbeltza bekaren deialdi berria. Lanak aurkezteko epea martxoaren 10ean itxiko da, eta aurten sormenezko lanak sarituko dira. Deialdiari, bastanen hilaren 23tik 29 ospatuko den Euskal Nobela beltzaren astea batzen zaio. Maite zaitut, Ane. Maite zaitut, mire. Geldi mundu guztia, hau lapurreta bada. Dena bildu duzu, mire. Dena bildu dut, Ane. Korri, polizia, alde egin behar dugu. Mire, zer egiten ari zara. Norozoaz, enazazuz hemen. Mire. Traitorea! Astera doa. Tik-tak, tik-tak. Motorrak berotzeko momentua da. Tik-tak. Eta igandean bueltan izango dira urteko lehen maskaradak. Urtarrilaren 15ean zuzen Maulen guztira, 15 emanaldi egingo dituzte, apirilaren 22an Maulen bertan bukatu aurretik. Usadioa da, izan ere, lehen eta azken emanaldia maskarada antolatzeko ardura duen Gazteen herrian bertan egitea.
Celestitz ikusi. Zer da, mama. Un repas gizon charmant. Hoak! Eta gaiak! Eta gaur, gaueko 10etan ikusgai Nafaregi saio berri bat. Oraingoan Lizarraldea ezagutzeko aukera paregabearekin. Aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara. Eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, gurean izango dugu Arkaitz Antizar Comisiones Obreras sindikatuko kidea. Orain arte. Kaixo, gaur Lizarrerri merindadeko hiriburua ezagutuko dugu. 1974 geroztik, Don Ibane Garazirekin senidetuta dagoen Lizarra herria. Hemendik hasten da alde historikoa eta alde zarra edo nola? Hemen hasten da Estella, nola izateko. Estella? Desberdinduko dugu Estella eta Lizarra, eta hortik Estella Lizarra, gaur egungo izendapen ofizial. Amaia eta Josu eta Amaia, Sugarra gaztetxera etorri naiz. Bai, eta Sugarra gaztetxeak izanen du, bai historiren bat. Noiz sortzen den edo noiz iristen den Sugarra izatera? Bueno, Lizarreko gaztetxea edo gazte asanblada sortu zen orain dela 26 urte. Garazi eta Maider, inautiretako batzorretako kideak zarete zuek. Ez ditut Lizarrako inauteriak ezagutzen, zuekin batera ezagutu nahi ditut. Bai, gu batzordeko kideak gara, batzordeak aurten 30 urte egin ditu. Baina? Eta, aldaketa pila egon dira Lizarrako inauterietan. Geu elkartea 1982 urtean jaio zen helburu zehatz batekin, Gasteiz euskalduntzea. Euskararen erabilera sustatzea eta euskaldun eta euskaltzaleen komunitatea trinkotzea ditu helburu nagusi. Baina ibilbidea ez da laua izan, euskaldun askoren ilusio eta borondateari esker egin du aurrera. Sortu zen Magisteritzako eskolan, bertan mugimendu bat sortu zen ikusita Euskaldunak Gasteizera etortzen ari zirela, baina euren artean ez zutelako inolako konexiorik, ez ezer, eta orduan, pentsatu zuten bileratxo bat egitea eta ikustea, aber zer nolako beharrak zeuden hemen Gasteizen edo zenolako euskaldun mota edo euskaldunak zeuden. Eta orduan besterik gabe bildu ziren horrela elkar ezagutu gabe, eta nahiko modu informalean eta bilera horretan sortu zen geu. Aurten elkarteak 30 urte bete ditu eta hausnarketa egiteko momentua da. Azpimarratzeko bilakaera egon da Arabako hiriburuan eta datuek hori erakusten dute. Soziolinguistika klusterraren arabera, euskararen erabilerari dagokionez, Gasteiz hiriburuen artean euskara gehien erabiltzen den bigarren hiria da, Donostiaren atzetik. Proiektuak indartzen joan gara, indarrandiena duena nik uste dut direla Mintzalaguna eta Isialdiko gauzak, eta Mintzalagunean azkenean parte hartzen du Gasteizko jende pilo bat, eta gero Isialdia ere asko mugitzen da. Orduan hor familiekin hori euskara sustatzeko gauza pilo bat egiten ditugu, eta nik uste dut horrela pizkanaka ari garela lortzen hori ez, Gasteiz pizka bat gehiago euskalduntzea. Erabilera Gasteizen asko igo dela eta ezagutza ere. Eta gaur egun uste dut bagarela Euskal Herri osotik bigarrenak. Lehenengokoak, zenbaki altuenak dituztenak dira Donostikoak, da bigarrenak Gasteizen. Bilbo eta Iruña da ostean. Orduan horrek
asko esaten du, ez? Hasiera batean Gasteize zen oso euskalduna eta 30 urteetan, esan daiteke bilakaera oso positiboa dela eta horrera begira, igotzen goazen. Ikastolen sorrerarekin orain guraso gazteak daude eta horiek ari dira euskalduntzen eta haiek seme-alabak euskalduntzen. Orduan hori aurrera doa, da, ez dakit, ibilbide naturala. Gero eta euskaldun gehiago daude, gure adinekoak, seme-alabak dituzte eta jaten dira euskalduntzen eta euskara gehiago erabiltzen. Nik uste dut hori, hezkuntzatik jaio zela pixkat hori euskalduntzearen asuntoa eta gero joan dela transmisioa ematen besterik gabe. Eta nik ez dakit hezkuntzak ze punturaino egin duen bere lana eta orain joan bargaren aisialdira edo beste esparru batzuetara. Aurrera pauso aipagarriak eman direla argi ikus dezakegu. Hala ere asko dago egiteke eta hobetzeke. Eta horretarako ezagutu behar ditugu zeintzuk diren gizartearen ahuleziak. Azken aldian bada lantzen ari garen metodologia bat edo mugimendu bat, euskararen sozializazioa, non esaten den bizitzako esparru guztietan sustatu behar dela edo landu behar dela euskararen erabilera, ez? Orduan pizkat hildo horri jarraiki, geu elkartean aizia eta astialdiko esparru desberdinak hartzen ditugu, eta saiatzen gara hoietan euskara edo txertatzen, edo sustatzen, edo indartzen. Geu Gasteiz euskalduna irabazi asmorik gabeko elkartea da, gaur egun 800 bazkidetik gora ditu eta lan voluntarioa egiten duten pertsonez gain, soldatapeko 8 langile ditu. Checkpoint dio. Eta egunero bezala, ekingo diogu eguneko elkarrizketari horretarako gaurkoan gurekin daukagu Arkaitz Antizar, Comisiones Obreras sindikatuko kidea da bera, eguerdion, ongitorri. Eguerdion, eskerrik asko. 2023 hasi berritan, zenolako aurreikuspenak egiten dira lan munduan? Urte gatazkatsua izango da, lan munduari dagokionez, hemen Euskal Autonomia Erkidego mailan, sektore batzutan aurretik irekita dauzkegun gatazkak jarraitzen dutelako, beste kasu batzuetan aurreko urte amaieran, 2022ko abenduaren 31an hitzarmen kolektibo batzuk iraungitzen zirelako eta beraz mahai negoziatzaileak ireki behar direlako, adibidez Gipuzkoako metalgintza sektorean, ostegunean lehenengo bilera daukete, eta patronal batzuk gainera gogorrari dira beraien planteamenduak mahai gaineratzen, KPIa, aurreko urteko KPIa bermatu behar dugu hitzarmen kolektiboetan, eta beraz, hitz baten definitzeko urte gatazkatsua izango da. Behin eta berriro salatu izan duzuen blokeo horrek beraz jarraitzen du? Bai, sektore batzuetan, beste batzuetan baino gehiago, esan beharra dago, baino egia da enpresariek, eta datuak hor daude, enpresa handiak batez ere etekinak mantendu edo kasu askotan igotzen ari dira, eta hori ez da islatzen gero langileen poltsikoetan edo langileen soldatetan. Nola, hitzarmen kolektiboen bitartez, ez? Orduan, mahai negoziatzaileetan askotan patronalak mahai gaineratzen dituzten eduki ekonomikoak edo bestelako edukiak, baino eduki ekonomikoak ez dute KPIa bermatzen, eta gu ez gara hortik pasako. Hori zera gutxienekoa? Noski, 2022 urtean, esaterako datu bat jartzearren mahai gainean, 22 hitzarmen kolektibo sinauzian Euskadin, Euskal Autonomia Erkidegoan. 22 horietan guztietan KPIa bermatzen zen, modu batera edo bestera. Hau da, KPIa zuzenean bermatuz edo errebizio klausulak, beti aipatu ditugun errebizio klausulak bermatuz. Bizkaiko metalgintzako sektorea da adibidetako bat, zuk ere aipatu duzuna, oraindik ere korapilo askatu gabe dagoena, zer behar da, zer gertatu behar da Araban bestelako negoziazio edo adostasun bat lortzeko? Printzipioz, patronalak edukiak mahai gainean jartzea. Hau da, zer esan nahi dut horrekin? Guk argi esan dugu aurreko urteetako KPIa bermatu behar dela. Oraindik patronalak ez digu mahai gainean hori jarri. Gainera, bestelako edukiak
jardunaldi murriztea eta bestelako edukiak mahai gainean jarri ditugu. Gure plataforma gehiengo sindikala duen plataforma, hau da, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek aurrera planteatu dugun edo aurrera eraman dugun plataforman aldaketak egin ditugu. Ikusten dugu patronalak ez dituela aldaketarik egin beraien planteamenduetan. Orduan, zer erabaki dugu edo zer irtenbide, zeren gure helburua hitzarmen kolektiboa lortzea da. Orduan, irtenbide bat, blokea saiesteko irtenbide bat eman bartzaio. Orduan, horregatik, aste honetan, formalki, lan saiari, bitartekaritza lanak aurrera eramatea eskatu diogu. Eta, bueno, erantzun baten zain gaude, baino, printzipioz uste dugu aterako dela, eta horrek ez du esan nahi, adibidez, mobilizazioekin edo grebekin etengo dugunik. Langile gainera argi daukate mobilizazioa baliogarria dela hitzarmen kolektibo duin bat lortzeko, eta horretan arituko gara. Baina ikusten dugu maiko beste alderdia ez duela mugimendurik egiten. Saiatu gea, ea, hirugarren baten proposamenekin edo ideiekin edo dena delakoekin, ea hitzarmen duin bat lortzera iristen garen. Hori da gure helburu nagusia. Eusko Jaurlaritza beraz ikusten duzue borondate horrekin, bitartekaritza lan horiek egiteko? Pentsatzen dugu baietz, baikorra gara. Baina aurretik badira adibideak hori gertatu dena? Adibidez, ez hitzarmen sektorialetan, baino bai enpresa hitzarmen batzuetan, aurreko 2021 urtean oso asko entzuntzan komunikabideetan eta Tubacex-en gatazkan, baita RTH enpresako gatazkan, gatazka batzuetan azkenean ze gertatzen da. Sindikatuak eta gatazka aurrera eramatea neketsua da. Eta asko suposatzen die langilei, orduan gu sindikatu bezala erantzunkizun badaukagu. Hori desblokeatzen eta irtenbideak edo saihesbideak lortzen. Orduan, askotan, irtenbide hori, fruituak eman ditu edo irtenbide bat izan da hitzarmen duin bat lortzeko, adibidez, hori, Tubacexen kasuan, hori eman zen. Bien bitartean, 6 langile auzipetu dituzte gaurkoan, Bizkaiko metalgintzako piketetan parte hartzegatik aurreko urtean, zein irakurketa egiten duzue? Horri egin behar dugun irakurketa oso larria da. Alde batetik, esan bezala, langileak kriminalizatzen ari dira beraien eskubideak aldarrikatzeagatik, epaituak izaten ari dira hitzarmen duin bat eskatzeagatik, pikete informatiboak aurrera eramateagatik, ikusi da aurreko egunetako grebetan zer nolako jarrera izan duten bai langileak eta baita ertzaina. Komunikabideetan ikusi ditugun bideoan arabera. Orduan, batzuk epaituak izaten ari dira, edo izango dira, egun hauetan, gaur, ostegunean, hurrengo astean Durangon, eta besteen jarrera, inork ez du salatzen, inork ez du esaten, hemen ere, agian, segurtasun sailak zeo zer esan beharko luke, ertzaintzaren, oldarkeriaren, ikusten ari garen oldarkeria kasuetan, eta azkenean, uste duguna da, eta oso larria da, langileen protestak edo langileen aldarrikapenak kriminalizatzeko joera badagoela. Eta hemen kasu larriena hau da, epaitegira eramatea protesta baketsu bat. Ez direlako izan salbuespena, ez delako salbuespena Bizkaiko metalgintzakoa. Gainera, aurreko hitzarmen, Bizkaiko metalgintzako aurreko hitzarmenean ere, epaituak egon ziren, auzipetuak egon ziren, eta Tubacexeko gatazkan bai auzipetuak egon ziren, beraz, tonika, eta ikusten duguna da, hori, pikete informatiboetan, eta, egiten diren greba egunetan, zer nolako jarrera dauketen batzuek, eta zer nolako jarrera dauketen besteek.
Eta horren ondorioa gainera zeintzuk diran kasu batzuetan eta zeintzuk besteetan. Beraz, horregatik gaur Bilboko epaitegian elkartu gara gehiengo sindikala, ostegunean Barakaldoko epaitegian eta hurrengo asteazkenean barkatu Durangoko epaitegian esateko aski dela eta greba ez dela delitua. Eta baita ere lan baldintzak exigitzeko, ez? Lan baldintza honak eta KPI-aren errealaren bermatze hori. Hain zuzen ere, inflazioa oso altua izan da azken urtean ere, ez dakit azken datua ikusita ere, urtarrileko aldapa hori inoiz baino malkartzuago izango den? Azkeneko datuak ikusita, ikusten duguna da joera, beranzko joera edo moteltzeko joera bat egon dela KPI-an. Bueno, datu definitiboa ez daukegu, aste honetan edukiko dugu, baino datu provisionala, abenduko datu provisionala kontuan hartuta, 5,8 da KPI-a. Eta, bueno, irakurketa simple bat inda, ez? Esan genezake, bueno, moteldu eginda, ez? KPI-aren igoera, baino zer dago horren atzean, eta zergatik kezkatzen gaitu horrek. Begiratu behar duguna da, edo begiratzen duguna gure azterketetan da, azpiko inflazioa, edo erderaz deitzen dena inflazion subyacente, ez? Horrek zer barne biltzen du? Azpiko inflazioa izango gozan, inflazio arrunta, kenduta, energiaren kostua eta lehengaien kostua, ez? Beraz, azpiko inflazio hori 6,8koa izan da 2022an. Eta inflazio bestelakoa, puntu bat gutxiagokoa. Horrek zer esan nahi du? Enpresek egiten ari direna da, azkeneko prezioa edo prezio merkaturatzen den prezio hori igotzea. Eta produkzio kosteak dakarren igoera, azkeneko prezioetan islatzea, ez? Kontsumitzaileen okerrerako edo orduan. Noski gainera, ikusi behar dugu elikagaien igoera, berriro hidrokarburoen igoera ere, hipoteken igoera, dana noski urtarrileko aldapa malkartsua izango da. Horregatik, bere beziko garrantzia dauke lan sindikala, eta lan sindikal hori gidatzea langileen antolakuntzara eta hitzarmen sektorial kolektibo bakoitzean indarra egitea eta hitzarmen duin eta eduki onuragarriak dituzten hitzarmenak bultzatzera. Aldapa hori lausontzeko asmotan Madriletik etorri dira neurrietako batzuk urte berriarekin batera, horretako bat izan da oinarrizko produktuen bezaren jaitsiera, uste duzu fruituak eman dituela? Uste dugu neurri horiek eta aurreko urtean atera baino lehen esaten genuen ere, ez da berria. Uste dugu egoerari aurre egiteko neurriak direla, baino ez dakit nola definitu agian partxe bezala edo momenturako edo momentu puntual baterako konponbidea izan daitekela, baina hemen benetan behar direna da neurri estrukturalak. Hau da, guk beti hitz egin izan dugu zerga edo politika fiskala berrikusi behar dela. Ausarte izan behar garela gure planteamenduetan, edo, guk bagara, baino esan nahi dut alderdi politikoek edo gobernuan dauden eta kompetentzia legegile hori dauketen alderdi politikoek ausartak izan behar direla eta neurri edo epe ertain eta luzerako neurriak ezarri. Ez, orain, ez dakit, 6 hilabeterako produktu batzuen beza igo. Jaitsi barkatu. Printzipioz, onuragarria da neurria, izan daiteke, puntuala ere bada, beraz, arazo estrukturala konponduko du? Justu. Bizigaren testu inguruan zein izan beharko luke Komisiones Obrerasen ustez gutxieneko soldata? Guk beti defendatu izan dugu, edo gure planteamenduetan argi utzi dugu, Europako gutun sozialak gomendio bezala finkatzen duen bataz bestekoaren 60% izan beharko zela gutxieneko soldata.
Horrek aurreko urtean suposatzen zuen, kopuru bat suposatzen zuen. Gaur egun, uste dugu berri ikusi beharko zela datu hori, eta KPI-aren bilakaera ikusita, beharrezkoa dela kopuru hori eguneratzea. Guk uste dugu gaur egun Madrilen negoziatzen ari diren gutxiengo soldata baremo horretan mugitzea, egon beharko ginela, 1.080, 1.100 euro inguruan, kontuan hartuta gutxiengo soldata kompetentzia edo esparru, estatuko kompetentzia bat dela, eta hor negoziatzen dela, eta momentuz kopuru bat finkatzen dela estatu osorako. Orduan guk perspektiba horrekin aztertzen dugu. Eta horregatik, kokatu beharko zen, urte hasieran esaten genuen bezala, egon beharko zela, beti ere kontuan hartuta batazbesteko soldataren 160, uste dut zala 1.030, inguruan, gaur egun kopuru hori txikia geratu da, egia da txiki geratu dela, eta beraz, uste dugu 1.100 euro inguruan kokatzeak, ondo legokela. Abenduko langabezia datuei begira ere erakusten dute langabezia murrizten joan dela azken hilabeteotan. Zein irakurketa egiten duzu eta batez ere lan erreforma suertatu zenetik ez? Kontratu mugagabeen hazkunde hori eman da? Beti hemen lan erreforma goratzen naiz gainera, orain dela urtebete ere 11an egon nintzala zurekin, eta esaten nuela, garai hartan esaten nuen, oraindik goizala zenbakiak aztertzeko eta irakurketa bat egiteko. Uste genuela positiboa izango zela lan merkaturako. Gaur, urtebeteko perspektiba ikusita eta ze evoluzioa izan duen ikusita, uste dugu argi esan dezakegula lan erreforma positiboa izan dela lan merkatuko edo lan merkatuak zituen akats batzuk edo oker batzuk zuzentzeko. Batez ere nun, behin-behinekotasunean. 2021ko eta 2022ko datuak aztertuta, 2021an kontratu berrien 9% ziren behin-betikoak. 2022an ia 25% da behin-betikoa, 24,5 usteet buruzari naiz. Beraz, hazkundea eta enpleguaren kontsolidazioa eman dela argi dago. Orain, beste fase bat ireki behar dugu eta ikusi zer nolako edo kontratu horiek, esan nahi dut, behin betiko kontratuak dira, baina zer nolako baldintzetan egiten diren kontratu horiek. Hor ere lan sindikala eta Komisiones Obrerasen aldetik hori ikuskatzen egongo gara eta behar denean salatzen eta kontratu duinak izan behar direla aldarrikatzen. Baina lan erreforma fruituak eman dituela, edo fruituak esan beharrean, lan merkatuak zituen oker horiek zuzendu dituela, uste dut datuak hor daudela. Gero, datuak kuestionatu edo nahi baditugu, baina datuak dira. Zirriketu batzuk ere egon direlako, aipatu duzun bezala, ez? Esaterako baldizako kontratu finkoak egitearena, edo eta 6 hilabeteko proba epe horren amaitu aurretik langileak kaleratzea, ez? Horretan ere, orain izango da lan egitearen beharra. Hori da. Lehen ere, lan erreforma baino lehen ere, zegoen legeriarekin iruzurrak egiten ziren. Enpresak iruzurrak egiten zituzten kontratazioan. Orain, zer egin dugu? Iruzur horien bidea estutu. Horrek ez du esan nahi, ez gara inozoak, eta ez du esan nahi, iruzurra edo kontratazio batzuk lege iruzurrean egiten direla. Horretarako, edo hori da gure lana. Horiek detektatzea eta horiei aurre egitea epaitegietan eta baldintzako behin betiko kontratuetan eta baita proba epe horietan iruzurra baldin badago, noski salatu egingo ditugu eta epaitegietara eraman.
Zer gertatuko da pentsioekin 2023. Urtean, aurreko urtearen amaieran onartuta edo adostuta izan beharko luketelako, baina oraindik ere ontzen ari direlako, zenolako doinuak datoz Madriletik? Zer gertatuko da pentsioekin aurten? Printzipioz ez, lehendabizi 8,5% igoko direla. Uste dut hori berri ona dela, ni pentsionista ez naiz, baina pentsionista batzuk ezagutzen ditut, eta uste dut pozteko modukoa delako. Ze alternatiba edo lehen zegoena zertzan, 0,25% igoera. Beraz, pentsioen erreformako lehen atal horrekin, eta igoera bataz besteko KPI-arekin lotuz, lortu dugu pentsioak aurten 8,5% igotzea. Gero, jasangarritasun faktorea derogatzea bai. Horrek zer suposatzen zuen? Batez ere, gazteenak, geroz eta denboran aurrerago joan ahala, pentsioen kopurua murrizten joaten zen. Bizitza itxaropenaren bitartez, kalkulo bat egiten zen, eta hori derogatu egin dugu. Eta, beraz, lortu dugu KPI-aren arabera, bataz besteko KPI-aren araberako igoera izatea pentsioetan, eta jasangarritasun faktorea deusestatzea edo derogatzea. Orduan, lehenengo fasea eragina izan duela pentsioetan, argi dago, orain, galdetu jazuna, bigarren fase honetan, edo ze airek datozten Madriletik, edo, maila irekita dago, gu gure planteamenduak mahai gainean jarri ditugu, zeintzuk dira gure planteamenduak? Adibidez, gehiengo kotizazio oinarrien, gehiengo base horiek destopatzea edo tope hori kentzea. Gogoratu behar dugu, 59.000 euro baino gehiago irabazten dituztenak, hortik aurrera portzentaia, hau da, kentzen dan edo, kontribuitzen dan portzentaia berdina dela. Eta uste dugu sistemarako eta langileen, langileentzako ere justiziazkoa ez dela. Orduan, momentu honetan negoziazioetan dago, elkarrizketa sozialeko maila, pentsioen alorrekoa, irekita dago, eta ikus dezagun. Azken egunotako berria ere izan da, Comisiones Obreras sindikatuaren elegite bati jarraiki, EAeko auzitegi nagusiak ebatzi duela, ezingo zaizkiela azpikontratatuei funtzionarioen euskara eskakizunak ezarri. Nondik datore elegite hori jartzeko autua? Elegite hori, uste dut oso zaratatxua izaten ari dela, batez ere azken aste honetan, aurreko astelenean atera zen epaia, eta uste dut hemen merezi duela tete bat egitea edo gauzak ondo azaltzea. Zeren gero aukera dago, gauzak nahasteko eta gauzak zikintzeko, ez? Nondik dator Barakaldoko auzi honen edo sententzia honen muina? Barakaldoko udalak pliegu batzuk ateratzen ditu, esan dezun bezala, kultura departamentuko alor batzuk sustatzeko edo, bertan lan egiteko. Hori, udal askok bezala, pliego publiko edo lizitazio publikoaren bitartez egiten du. Guk pliego horiek aztertzen ditugu, eta ikusten duguna da, profil linguistikoen dekretu bat dago, gaur egun indarrean. Eta hori, administrazio publiko guztiek errespetatu behar dute dekretu hori. Dekretu horrek zer esaten du? Alde batetik, errealitate soziolinguistikoa, hau da, udalerri bakoitzaren errealitate soziolinguistikoa kontutan hartuko dela. Eta horren arabera, finkatuko direla kopuru batzuk, ehuneko kopuru batzuk, derrigorrezko BTBR edo hori, de obligado cumplimiento deitzen dena, ez? Barakaldoko udalak, bere errealitate soziolinguistikoaren arabera, bere funtzionarioei, 30%ko BTBR-eko portzentaia aplikatzen die, ez? Lege horren arabera. Hori aztertuta ikusten dugu funtzionarioei 30% aplikatzen dietela. Eta gero, pliegoetan, hau da, azpikontrata bati, enpresa pribatu bati, 100% eskatzen zaiela, arreta zuzena egin behar duten langilei, 0,5
C1 maila. Eta bestelako lanpostuei, adibidez, mantenimenduko pertsona bati B2 maila. Baina 100%. Guk uste dugu alde batetik ez dijoala, hori ez dijoala profil linguistikoen dekretuaren arabera, eta bestetik langileen arteko desoreka bat ematen dela, langile publiko edo administrazio publikoko langileak eta enpresa pribatuko langileen artean. Zergatik, administrazio publikoko langileek, kasu honetan, liberazio batzuk dauzkete, laguntza batzuk dauzkete, formakuntza batzuk dauzkete, euskera ikasteko eta euskaldunizazio prozesu hori aurrera eramateko. Horrekin guztiz ados gaude eta gainera, Barakaldoko kasuan, esaterako, 80. hamarkadatik aurrera, Comisiones Obreras mahai gainean jarri du behin baino gehiagotan euskaldunizazio prozesu hori aurrera eraman behar dela. Eta proposamenak egin ditugu, gure publikazioa daukegu eraiki izena duena, nahi duenak irakur dezakeela, uste dudalako interesgarria dela, eta hor esaten da zein izan beharko zan, edo guretzako bidea enpresa pribatua euskaldunizatzeko ere ze pauso jarraitu beharko ziren, edo zeintzuk dira gure proposamenak. Administrazio publikoan bezalako baldintzak finkatu. Eta bukatzeko, Donostiko udalak pliego batzuk atera ditu etxez etxeko laguntza zerbitzurako. Pliego horien 55. orrialdea irakurriz gero, horra azaltzen da euskaldunizazio prozesu bat emango dela subrogatzen diren langileentzako. Hau da, lehen akreditatuta ez zeuketen profila, akreditatuta ez zeuketen langileek orain enpresa berri bat sartzen baldin bada eta B2 maila eskatzen baldin badie etxez etxeko laguntza zerbitzuko langile horiei, epe bat emango zaie eta formatu egingo zaie enpresaren aldetik hori oso garrantzitsua da, zeren bai denbora eta bai dirua enpresa jarriko do eta ez langileak, euskalduntze hori aurrera eramateko. Orduan, pliego hori guretzako eredugarria da, eta hori ez dugu salatuko. Barakaldoko aldiz, uste dugu ez dala euskalduntzeko edo euskaldunizazio prozesu egoki bat aurrera eramateko bidea. Eta horregatik, inpugnatu ditugu pliego horiek. Baina ez duzue uste ebazpen honek urratzen dituela herritarren hizkuntza eskubideak? Uste dugu hizkuntza eskubideak ez direla urratzen, zeren hemen egiten dena da hizkuntza eskubideak errespetatuak izan dadin, berriro diot, errealitate soziolinguistikoa kontuan hartu behar da. Eta hemen eskatzen dena alde batetik enpresa pribatuko langile batzuei da 100% B2 baino gehiagoko maila izatea, lan egiteko. Bestela, irtenbidea zein da? Kaleratzea. Inorrek ez du hori esaten, baina irtenbidea zein da? Langile horiek kaleratzea. Batzuek agian ez zaie inportako edo esango dute, hori dala bidea, ezakit. Guk horrekin ez gaude ados. Eta uste dugu, administrazio publikoan portzentai batzu finkatzea eta gero enpresa pribatuetan beste batzu finkatzea handiagoak gainera formakuntza eman gabe edo ez dagoela baldintza berdintasunik eta hori da uste duguna ezin dela kolokan jarri. Euskara ikasteko aukerak desberdinak izango balira, testingurua ere desberdina izango litzateke? Noski, aipatu dizuten ereduan, Donostiko ereduan, pliegoetan argi azaltzen da. Enpresek formakuntza prozesu horiek, bai ekonomikoki eta bai denboraldetik, finantzatuko dituzela. Eta hori uste dugu, eta proposamen sindikatuak egiten duen proposamenetan, udaletxetan, aldundietan eta bar, proposamen horiekin ados gaude, eta hori uste dugu dala bidea. Eta horregatik, Donostiako udaletxeko pliegu horiekin, etxez etxeko laguntza zerbitzuko pliegu horiekin guztiz ados. Eta aurrera, baino gauzak egiteko eta testu inguru desberdinak daudenez,
batzuetan alde batera eta beste batzuetan bestera joko dugu, baina hori da argi utzi nahi dudana. Zaratandia sortu duen gaia bada, zuk ere aipatu duzu, suposatzen dugu ikusi duzuela, zelako zurrunbiloa sortu den batez ere sare sozialetan, horrelakoetan ere gertatzen dena, kritika ugari, Euskalgintzaren Kontseilutik ere, Euskararen aurkako erasotzat hartu dutelako ebazpen hau, ez delako ez da ere lehenengo aldia, horrelako salaketak egiten dituzuela, nola hartzen dituzue horrelako erantzunak eta horrelako kritikak? Bueno, batzuetan badakigu herri honetan iritzi desberdinak daudela. Horregatik, hasieran esan nahi izan dudana hori izan da, ez? Merezi duela patxada sartzea gai hau, ondo aztertzea eta jakitea zergatik inpugnatzen ditugun pliego hauek. Uste dut azalduta geratu dela eta titularraetan geratzea askotan komenigarriagoa da edo errexagoa da eta hori agertzea ez dakit irakurri sare sozialetan irakurri dugun bezala Euskararen etxaiak edo euskarafoboak garela edo egizkoa iruditzen zait, alde batetik ez delako egia, bestetik proposamenak ditugulako lan mundua, baino lan mundua orokorrean euskalduntze prozesu bat aurrera emateko eta kontuan izan behar dugulako, zeren hemen uste dut askotan ahaztu egiten zaigula, profil linguistikoen dekretu bat dagoela indarrean. Agian eseri egin beharko ginateke eta dekretu hori aldatu. Hori beste gauza bada. Baina gauzak dauden bezala, gainera, larriagoa iruditzen zaiguna da, dekretu hori aurrera atera duen alderdia gobernuan dagoela. Eta gero, beraien udaletxeetan, pliegoak egiterako orduan, ez dutela edo dekretu hori errespetatzen. Orduan, pixkat, gaia oso korapilatxoa da horregatik. Eta guk esaten duguna da, aizue, agian modifikatu egin beharko zen tekstua. Eta garai berrietara egokitu, edo kontsentsu zabalago bat bilatu, edo guzti sadoz. Baina dauden mekanismoekin ateratzen diran plegoak dekretu hori errespetatu beharko du. Besterik gabe. Arkaitz Antizar, Comisiones Obreras sindikatuko kidea, eskerrik asko beste behin Hamaika telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara segituan solasaldiari ekiteko gaurkoan gurean izango ditugu Ibon Miñika eta Carmelo Landa, orain arte. Kaixo, gaur Lizarrerri merindadeko hiriburua ezagutuko dugu. 1974 geroztik, Don Ibane Garazirekin senidetuta dagoen Lizarra herria. Bazatuzte? Guazen. Hemendik hasten da alde historikoa eta alde zarra edo nola? Hemen hasten da Estella, nola izateko. Estella? Desberdinduko dugu Estella eta Lizarra, eta hortik Estella Lizarra gaur egungo izendapen ofizial. Amaia eta Josu eta Amaia, Sugarra gaztetxera etorri naiz. Bai, eta Sugarra gaztetxeak izanen du, historiren bat. Noiz sortzen den edo noiz iristen den Sugarra izatera? Bueno, Lizarreko gaztetxea edo gazte asanblada sortu zen orain dela 26 urte. Garazi eta Maider, inautiretako batzorretako kideak zarete zuek. Ez ditut Lizarrako inautiriak ezagutzen. Zuekin batera ezagutu nahi ditut. Bai, gu batzordeko kideak gara. Batzordeak aurten 30 urte egin ditu. Baina? Eta, aldaketa pila egon dira Lizarrako inauterietan.
minutes. Gizakiaren arrastoa Antartikara ere heldu da. Zientzialariek lehen aldiz aurkitu dituzte mikroplastikoak Antartikako elur erori berrian. Zelanda Berriko Canterburyko Unibertsitateko ikerlariek Antartikako 19 gunetako lagine jaso dituzte, eta horietako bakoitzak plastiko zatitxoak zituen. Mikroplastikoak material plastikoen higaduratik datoz, eta arrozale bat baino txikiagoa dira, batzuetan begi hutsez ikustezinak. Esaterako guk askotan soinean daramatzagun arropak sintetikoak dira, plastikozko jatorria dute, eta horiek ere erabilerakin fibrak askatzen doaz, eta fibra horiek ere mikroplastikoak dira. Beraz, ez dute jatorri bakarra, baina bai dutena amankomunean neurri txikikoak direla, eta zenbat eta neurri txikiago eduki, orduan eta mota guztietako izakietan barreiatzeko edo zabaltzeko aukera gehiago, eta ondorioz kalteren bat eragiteko aukera gehiago. Ikertzaileek Antartikan 29 partikula aurkitu dituzte urtutako elur litro bakoitzean. 13 plastiko mota identifikatu dituzte eta laginen 180 etileno politereftalatzkoak aurkitu dituzte. Horiek plastikoz eginiko botila leunetan eta ungintzan erabiltzen dira gehien bat. Identifikatutako mikroplastiko horien jatorria bertako ikerketa zientifikoen guneak direla adierazi du Alex Sabes ikerlariak The Cryosphere zientziari buruzko aldizkarian. Orain arteko ikerketetan aurkitu izan dute mikroplastikoa Antartikako itsas izotzean eta azaleko uretan, baina elur freskoa topatzen duten aurreneko aldia da. Ia Zientzien Akademia Nazionaleko prozesuetan argitaratutako ikerketa garrantzitsu batek dio mikroplastikoak mundu osoan zehar ari direla edatzen, askotan hautsak, haizeak edota itsas korronteak garraietzen dituztela. Horren adibidetza dugu 2020an ikertzaileek mikroplastikoak aurkitu zituztela Everest mendiaren gailurretik gertu. Itsaso sakonetan ere aurkitu izan dira. Zientzialariek diote kutsatze honek eragin lokalak eta zabalagoak izan ditzakela, gizakiongan ere esaterako. Duela pare bat hilabete gizakien odolean atzeman zituzten mikroplastikoak lehenengo aldiz. Ondorio kaltegarriak eragiteko potentziala dute medikuen arabera, zelula heriotza eta alergia erreakzioak barne. Ume txikiei, amaik titi ematen dieten esnean ere, jada trazak edo somatzen direla. Testuinguru honetan ohiturak aldatu behar direla dio eguzkiko kideak, plastikoak sortzari utzi eta horrela horiek galarazi. Mikroplastikoen aurrean ordea ez du irtenbiderik ikusten eta arazo larria dela esan digu. Aiaraldean aurki dezakegu ametsen ariztia. Arkoz de Kejana jatetzeak 25 urte bete zituela eta bere baso solidarioa sortzea erabaki zuen. Ametsen ariztia kanpoaldeko museo bat da, eta nazio mailako eta nazioarteko 25 artista ezagunek parte hartu dute. Bakoitzak aritz baten enborra margotu du, eta asmoa da urtero beste margolari batek margotu gabe dagoen beste enbor bat margotzea. Gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Ibon Muñika, eguerdion, eta Carmelo Landa ere gurekin, eguerdion. Eguerdion, bai. Bueno, atxoko txosten bat ekarri behar dugu lehen errora, lehenik eta behin, hain zuzen ere torturatuen gainekoa, 1068 tortura kasu izan direlako Nafarroan gutxienez, orain arte zenbatutakoen arabera ez, eta orotara, Hego Euskal Herri osoan 5180 tortura kasu erregistratu direlako, ikusiko dugu.
Gaurkoan ere gurean izan dugu Nafarroako torturatuen sariko kide den Jorge Txokarro, eta aipatu izan du, aurrerapen bat badela, baina bidea luzea dela eta bideari ekiten jarraitu behar zaiola oraindik ere, biktima guzti horien, torturatu guzti horien justizia egia eta reparazioa bilatzeko. Dokumentazio lana eta ikerketaren lana oraindikan egiteke badago, eta bigarren fase batean sartuko ginateke gehiago egiaren inguru horretan pixka sakontzeaz, eta rekonozimendua eta reparazioen arloan oraindikan pixka gehiago sakontzeaz. Berriro aipatzen dut aurrerapazo bat izan dela eta guretzako oso egun garrantzitsua jakina. Guztia entzun deta jakin da, eta horrelako datuak mahai gainean izan da, osotasun batean zenolako balen titular bat edo zenolako hausnarketa egingo zenukete? Nik uste dut transizio estatuaren argazki bat osatzen ari garela. Pentsa dezagun, gauza bat, transizioa ditu dugun garai honek 46 urte ditu, honetan. Eta zuk esan duzulen, denpora eman duela, honen ezagutzak. Ari gara apurka identifikatzen eta nik uste argazki egokia egiten demokrazia espainiarra deitzen den transizioaren estatu horri, Kontuan hartu gauza bat, nik uste datu interesgarria direla jentea perspektiba ardezan, azterketa bat, zehatza eta serio egin du Kriminologia Aztertzeko Euskal Institutuak. Hori da Euskal Herriko Unibertsitatean sortu zena, noiz? 1996an. Hau da, Franco hil eta ondorengo urtean sortu zen. Ura zen momentua bestea beste, halako azterketak egiteko, eta batez ere aldaketa sakon bat egiteko, etzen egin nahi. Nahi zen jarraitu frankismoak erabilitako metodologiarekin batez ere, hemen Euskal Arazoa deitzen zutena segolako, eta ez zutelako bide politiko bat eman nahi. Orduan, nahiago zuten jarraitu torturarekin, ikusi izan den bezala, pasadira 46 urte, eta orain, egiten da azterketa bai EAen eta gero Nafarroan, eta argazki hau ematen du. Zer nabarmentzen du honek? Halako tortura nolako estatua, hor daukagun estatua hori dela. Eta nik uste oso garrantzitsua halako azterketak egitea, azterketa zientifikoak, gogora dezagun Antonio Beristain izeneko katedradun batek sortu zuen duela 46 urte erakunde hau, Kriminologiaren Euskal Institutua, Beristainek egundoko lana egin zuen bere bizitzan, baina hil zen aspaldi ere, 2009an oker espanago hil zen bera, eta institutua utzi digu, zorionez. Eta instituto horrekin batera, beste hainbat adituk, azken aldian, ari dira, Estatu Espainiarraren jokabidearen atal hau aztertzen. Beste atal batzuk oraindik ere hor daude, beste benetako genozidioa gerra garaian da frankismoan gertatutakoa, eta apurka ari gara estatuaren azterketa zientifiko bat egiten, eta gainera, importantea, euskaldunok gara azterketa hori egiten dugunok. Beraz, ez diogu margenik ematen intoxikazioari, gezurrari eta falsifikazioari. Nik uste garrantzia handia daukala honek. Eta agertzen du, errealitate gordina. Gaur arte, estatu honek, soluzio politikoak eman ordez, tortura, errepresioa eta krimenak erabiltzen dituela herri honen kontra. Eta sistematikoki. Nik Carmelok aipatu duenari apurtxu eta apunte bat egin aldera edo azpimarra batez, Nafarroak berak baitere, justoki baitere, adierazten du, erradiografia horren egiteko elementu bereizgarri bat, Nafarroako testu inguruan emoten diren egiteko sistematikoki aplikaturiko tortura kasu guzti hauek, kontuan hartuta, kasi 1.000 kasuen ezagutza dugula ikerketa honen ondorioz, 55 urteren bueltan, esan nahi duena da, urtero, 21 nafar torturatuak izan direla sistematikoki.
eta 500.000 biztanleko errealitate batean edo herrialde batean, horren nolabait ere sortarazten duenaren noiteko lagina adierazten du, ez? Eta horren maila batean baitere, apurtxuet, sakonagoan, bestelako elementu batzui baitere apurtxuet, ez? Noiteko ate batzuk zabaltzen dizki, ez? Besteak beste, dano dakigu, ez? Nafarroa estatu kausa bat izan da historikoki, izaten jarraitzen du, eta noit ere elementu hauek horrek bebi izan edo izten dituzte. Eta gero, batez ere, Karmelo baitera aipatu duena eta Sareti baitera aipatu izan dana. Eta da, nolait ere Euskal Nafar disidentziaren aurkako aplikazio sistematiko baten aurrean aurkitzen garela. Horren maila batean ikuste dut, badauzka, urteetan eta historikoki baitere, horrelako estatu baten izaeran, ez dakit, adierazten duena da, nolabait ere, horrelako aplikazioek baitere, hain osasun demokratiko falta, hain egoerak testu inguru ezberdintan kokatu izan dena, frankismotik, ustezko sasi demokrazien ondorioz, gobernu ezberdinek garatu izan dutena, aplikatzen jarraitu izan duena, eta nolabait ere, horrelako aplikazioek eraginkorrak izan zaizkiela. Eta horren maila batean, islatzen du ze motako errealitateen aurrean aurkitu izan garela historikoki, ez. Ibai Atutxak azkeneko bere liburuan aipatzen du, torturaren justifikazioa emon izan dela euskal barbaroen aurka, ez. Eta nolabait ere horre batean kokatzen gaitu ze testu inguruan bizi izan dugun. Nik pare bat apunti igual, ez. Arago joan da, tortura kasu hauek ezagutu eta gero, galetu beharko genieko geure burari, tortura hauen ondorioz, edo tortura asistentzia hauen ondorioz, zenbat kasu judizial garatu izan diran, zenbat ebazpen judizial eman diran, eta horiek nolabait ere, ze testu inguruan kokatu izan duten, ez? Torturaren aplikazioen ondorioz baitere, batez ere, zigor asko baitere egon izan direzelako, eta horiekiko baitere, bestelako ikerketa bat beharrezko litzateke aztertzeko, ez? Eta gero azkeneko apunte bat, ez? Eta nahiko azpimagarri iruditzen zaidana baitere da, torturatuek, subjektu bezala baitere bete duten lana, bai ikerketan baitere, noiteko ezagutza horretan lanketa handi bat egin izan dalako. Nafarroko testu inguruan baitere horrelako egitasmoan ikustu nahiko azpimagarria dalako, eta besteak beste, zelako jokabiderekin egin duten edo egiten ari duten, ez? Inongo izaera eraikitzaile batekin, ikerketa, ezagutza, aitortza, erreparazio egite aldera, eta batez ere, mendekurik gozerik gabeko, lanketa bat egin izan dalako. Inkluso, nazioartan baitaren noraiteko arreta bat piztu izan duen. Eta nik uste dut maila batean, nor zelan erreparatu herri honetan pairatu eta ezagutu eta emon izan direzen gertari baitere, nahiko lagin garrantzitsua eta azpimarratu izan zait. Bai, kontua da, hau ezagutzen da orain, oso berandu, baina ezagutzen da, konstatazioa egiten da, Frankorekin ez zela frankismoa bere osotasunean desagertarazi, eta Franko hil ondoren gure ilusioak, garaiura bizi izan genuen on, ilusioak handia ziren, ezta? Esaten zen, hilda Franko, amaitu da frankismoa, orain bai etorriko da ona aldaketak, orain, hau ikusita galdera da, Franko hil ondoren zemat hil zen frankismotik eta zemat mantendu zen. Hau larria da, ezta? Adibidez, tortura sistematikoa, hau da, estatua berak izandako jokabide kriminal hori mantendu zen, baina mantendu zen Suarezekin, lehenengo frankismo purua nola baita esan, Franko hil ondoren ere Arias Navarro ordezkatzen zuen frankismo purua, gero Suarez, gero UCD, gero PP edo Alianza Popular, eta Fraga Iribarne, eta gero PSOErekin ere, esan nahi dut, hor dago frankismoaren jarraipen bat, hainbat elementutan, ezta? Adibidez, polizia, militarrak eta bar. Eta gero, zenbat sumatzen diren praktika horietara, hemen ikusten duzu, da datu zientifikoa dira eta konstatazioak, polizia espainiarra dago, tortura aplikatzen, hainbat milaka kasutan, Guardia Zibila eta inor ez da harrituko gure artean horrekin, badakigu, baina gero ertzantza ikusten duzu, eta dizo, hauek ere ikasi zuten orduan, frankismotik egiten zen tortura, eta mantentzen den tortura hori aplikatzen ertzantzak ere ikasi du. Orduan, zertarako ertzantza, zertara dator ertzantza hori, herri honetara. Orduan, alako ondorioak importantea dira, nik uste dut, ezta? Da berandu bada ere, ondorio horietatik, beste
beste hildo batzuk hartu behar ditugu. Nik uste garaia dela, beste jokabide bat hartzeko demokrazia Espainiara ditu den eta gaizki deitua izan den horren aurrean, da transizioaren estatuaren aurrean, noizbait aldaketa sakon bat egin beharko du herri honetan behintzat, ezta? Gure jokabidean eta Guardia Zibil, Ertzaintza bera eta poliziaren jokabidean, ezta? Hori ezek, kriminologiaren Euskal Institutuak atzokoan argitaratutako datu guzti horiek, mahai gainean dagoeneko, aski ezagunak izan direnak eta badirenak ere oraindik, eta hemendik aurrerako bidea ere argia, eta hemen geldituko da egindako hausnarketa guztiak ere. Gaiz aldatu behar dugu dena den, eta ekonomia gaiei ere begira jarrita, izan ere badakigu, urtarrilaren hasieran gaudela, urtarrileko aldapa famatu hori pairatzen ari garela askok, eta batez ere hainbat lan sektoreetan ere, aurreko urtetik dagoeneko eta inflazio altuari aurre egiteko lanean ari direlako, KPIaren araberako soldata horiek eskatzen, negoziazio hitzarmen horiek berritzeko eskatzen, eta LAB sindikatuak ohartarazpen bat egin du, aurtengoan ere lan gatazkak izango direla. an lan gatazkak ez direla gutxituko iragarri du LABek. Zehazki, lehenengo 6 hilabeteetan 30 sektoretan gatazkak egongo direla deritzo sindikatu abertzaleak. Guk aurreikusten ditugu 30 sektoretan, 30 sektore desberdinetan egongo direla grebak edota mobilizazioak lehen sehileko honetan. Izan ere, LABek uste du soldata guztiak gutxienez KPIaren arabera eguneatu beharko liatekela. Bada labeharrezkotzat jotzen du gutxieneko soldata 1.400 eurora igotzea Hego Euskal Herrian. Ez gara maximo bati buruz hitz egiten ari. Gutxieneko bati buruz hitz egiten ari gara. Egun, 1.000 edo 1.100 euroan finkatzea eztabaidan badago ere, Espainiako gobernuak eskuartean dituen zifrak ez direla egokitzen Hego Euskal Herriko errealitatera ohartarazi du sindikatuak. Horregatik, autogobernuaren eskumenak aztertzea eskatu die Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari. Alabaina erakundeek enpresen interesei men egiten dietela kritikatu du sindikatuak. Egoera horrela, elkarrizketa zuzena eskatu die Zen eta Confebask patronalei gutxieneko soldata 1.400 euroan esartzeko. Hauze egoera, alde batetik enpresa eta sektoreka sortzen diren gatazka horiek, lan hitzarmenak eta soldaten igoera tardeko, eta bestetik ere berriro ere Madrilera begira gaudela, gutxieneko soldatei buruzari garenean edo pentsioi buruzari garenean, ezta? Bai, hori batetik, soldatak eta pensioak danak ere baldintzaturi daude estatutik. Bueno, pensioen plana eskriba ministroak ez dakit noiztik ari dan iragartzen eta okertuko duela batez ere aurrera begira pensioen eta pentsiodunen egoera, ez da? Bueno, estatu frantziarrean gaur uste dut daukatela aurkezpena eta hor ere okerrera doa. Joera bada Europa osoan pentsioak eta sistema sozialak orogar ahultzea. Baina gero dago ere estatistika ofizialen trampa eta azken finean gezurra. Esaten da, konsumo prezioen indizeak kontuan hartuko dira soldatak igotzeko, esaten da, bueno, konsumo prezioen indizea 6,8koa da. Hori izte egia, zuzuaz erosketak egitera lehen gaiak erostera eta iguera asko handiagoa da. Hor trampa estadistikoa dira, hainbat elementu sartzen dituzte kamuflatzeko, hau da, lehen gai egoera naturalean daudenak eta bestetik nolabaiteko transformazioa dakartenak eta jokoak, malabar jokoak egiten dituzte, baina jenteak konstatatzen duguna da egunero erosketak egiterakoan iguera askoz ere handiagoa dela, batez ere guk behar ditugun lehen gaietan, egunero behar ditugun horietan, ez da? Orduan, nik oso logikoa ikusten dut sindikatuen jarrera irmoa horretan, oso irmoa nik uste dut, eta are gehiago kontutan hartzen badugu enpresarioek daukaten jokabidea metalgintza Bizkaian ikusazu, ez da? Nolako egoeran dagoen, eta hor enpresarioak setatiari dira, beste herrialde batzutan zorionez jakomeniak dituzte, baina hemen Bizkaian ikusten duzu ze egoera. Eta Arroio ordezkariak esan duenez, LABen ordezkariak gaur egun konsidera daiteke 30 gatazka behintzat plantea daitezkela datozen hilabeteetan. Seguru horietako gehienak gatazka irekiak izango dira, grebakin eta mobilizazioekin izan beharko da, oso jarrera itxia daukate enpresarioek,
Eta enpresaren alde jokatzen dute administrazioek, beste Urkullurena gauzak argi esateko, ez da? Horren harira, berriki metalgintzako sektorean dauden gehiengo sindikalak eskatu dio Eusko Jaurlaritzari, lansailari hain zuzen ere, esku hartzea, ez, gatazka honetan, borondatea badutela aipatu berri du Erkertzantizar Komisiones Obreraseko kidea hemen izan berri duguna. Ez dakit, zuek hainbaikor zareten? Esperientzia dinozko ezin garela uzkurrak izan beharko ginatekela. Besteak beste, nolaiteko bitartekaritza lana egiteko baitaren neutraltasun minimo bat aitortu beharko zaiolako, eta orain arte, behintzat, nahiko patronen aldeko jarrera bat aurkeztu izan duelako, ez? Eta gainera, nik uste dut, errealidadeak baitere, mabaia batean, kokatzen gaitu, benetako, argazkien aurrean, eta gaur da eguna, Hego Euskal Herriko biztenen zati handi batek, 25-64 urte bitarteko adina tartean daudenan, 50% baino gehiago prekaridadean bizi dana, modu batean bestean, alegia. Lan duinik gabe edo diru sarrera nahikorik gabeko errealidade batean bizi dana. Eta evidentea da moduan, horrek ez du esan nahi bakarrik, langabetuta edo nolaiteko bazterketa sozialen kokatua dauden laguna direla. Lanean dauden gaur eguneko jende asko prekaridadea bizi dute. Eta hori da horrek maila batean jartzen gaitu, ez? Zelako errealitate struktural baten aurren aurkitzen garen, ez? Horreri erreparatu beharko liok. Ez politika sozialek zertarako erabili beharko liratezken horren alde jartzeko eta noren alde jartzeko, ez? Tendentzia oso garbi daukagu, Carmelok aputatu ditu elementu batzuk, eta gehiago egon daitezke, langileari noiteko erosa ahalmena galtzen ari dela azkeneko hamarkada luzean. Gutxienez koka dezakegu 2008ko krisi finantzaren ondorioz, edo hortik eratorretakoa, ez? Baina evidente da moduan, beste elementu asko baitere balintzatzen dutenak, eta erosmen ahalmena zeharo balintzatua dago, eta batez ere langile sektorearen kaltetan. Eta oso elementu erabakigarretan eta oso behar urgentetan edo beharrezkoa direzen horietan kokatzen direna, ez? Gaur egun adibidez, etxe bizitzari dagokionean elementu oso adierazgarri bat da, ez? Gure azkeneko urtean gure noiteko soldataren zati handi bat etxe bizitzari begira, ez? Jarri behar dago, eta oso erabakigarren direzen elementua daude. 2020 urtean soldata garbien erdia baino gehiago alokairura destinatzen zuen langileak. Emakumezkoen kasuan gehiago soldatarrakalen ondorioz. Azkeneko urtean, 2021 batean bukatu izan dugu, hipoteka dituztenek euriborraren igoerarekin, eta askoz ere ordainketa gehiago hori errapatu bazaio. Alokairu sozialeko edo parkari dagokionez, EAek gitxinetariko bat daukon komunitatea da. Horreri baitere erreparatu beharko lioke baitere politika sozialek. Orduen, horrek maila batean konfliktio laboral batera eramaten gaitura zeuzer logikoa izan beharko litzateke. Azken finean, langileriak beraien eskubideak eta beraien noiteko lan bizi baldintzak defendatzeko eta hobetzeko eta egoerara egokitzeko beharran aurkitzen delako, ez? Nahiko erabakigarri baiterezuk aipatu duzuna lehen, ez? Horre auziperatu batzuk egon badaude eta bar, eta besteak beste, azkeneko urtean konfliktiben horren ondorio, zertzentzak egindako, ez? Salaketen ondorio ere bada. Orduen, politika sozialez eta arduedun politiko publikoek esku handi bat daukate, eta galdetu beharko genioke, zeren meseta eta noren alde egindako luken, ez? Lan gatazkei buruz horiek hitz egitea baino, agian klase gatazkei buruz hitz egitea komeni, Carmelo? Horrela zalantzarik gabe. Orduan, klaro, neutraltasunik ez da agertzen, ez agintarien aldetik. EAeko lehendakari Urkullu behin da berriro agertu du jarrera erasokorra ere, ez da, grebalarien aurka eta bar, hori gauza ezaguna eta publikoa da. Baina ez da ere ekonomia, ez da, ekonomiaren interpretazioa egiten duten adituek kakotza artean esan da. Arlo akademikoan esan hori da ekonomia zientzia neutral bat dela eta azterketa objektiboa egiten duela, ez da horrela ere ikusten dugu zergatik. Langileek soldata igoerak eskatzen dituztenean eta igoera importantea behar dira, hain zuzen ere degradazio horri aurre egiteko, ekonomilari neutral horiek esaten dute ezin dira soldatak igo, ze bestela enpresen deslokalizazioa gertatuko da eta kaltegarri izango da enpleguarentzako eta bar. Hori esan ohi dute orain arte, orain beste arazoa planteatu zaienez esaten dute bai, ez da egia soldata igoerak ez du eragiten enpleguan eta bai aldiz konsumoa igotzean da hor da komeni zaigu ere igoeraren bat hori ari dira esaten orain
aditu batzuk, ez da, komeni zaigu soldatei guera beraiek ere esaten dute. Hain justu ere, enplegua aktibatzeko, eta horre dakarrelako produzioa gehitzea, eta bar, ez da. Orduan ikus dezagun gehiago, interpretazioa dela klase borrokaren terminoetan gehiago, eta ez neutraltasunaren terminoetan nik uste alferri dela benetan, jaurlaritza honi bitartekaritza edo arbitrajea edo arartekotza neutrala eskatzea ez delako batere neutrala. Nik uste dut hemen benetan defentsa sindikatuetan da langileen borrokan oinarritu behar dela. Eta zorionekoa borroka horiek eta greba horiek hain justu ere jentearen eskubide sozialen defentsan direnean, ez da. Ikusiko dugu, hemendik aurrera ez nolako aro berria zabaltzen den ere, edo hain ez berria, edo zaharra, ez dakit nola ezan ikusiko dugu, hemendik aurrera lan munduan zer dakarren. Madrilera begirare jarri bargara gaurkoan, Konstituzio Auzitegiak etapa berri bati egin diolako, zurrunbilo guztiaren ostean, 4 magistratu berri gehitu dituelako, eta horrek gainera bloke aurrerakoiaren aldeko balantza orekatu duelako. Ia hamarkada batez egon dira gehiengo kontserbadorea. Inigo Aduriz daukagu pataiaren beste alboan, eldiari.seko kazetaria. Kaixo, eguerdion, Inigo. Eguerdion, Leire, zer moduz? Bueno, zer ekarriko du edo zer ekarri beharko luke Auzitegi Konstituzionalaren aldaketa honek? Bueno, batez ere nik uste dut hurrengo hilabeteetako agenda egongo dela markatuta pendiente dauden gaien inguruan, ez? Eta mai gainean dauden gaiak edo gaiek sendotasun eta sakontasun nahiko nabarmena daukate, ez? Zeren gogoratu beharra dago mai gainean daukatela PP-ren abortuaren kontrako elegite hori, baita ere translegearen ingurukoa eta horrelako gai sozialen ingurukoak, ez? Orduan, gehiengo aurrerakoi horrekin agian lege hauek zilegitasun hori lortuko edo lortu dezakete, ez? Aurreko gehiengo kontserbadore horrek arriskuan jartzen zituen lege hauek hain zuzen ere aurrera ateratzeko edo konstituzionaltasun hori lortzeko aukera gehiago izango dituzte, ez? Gainontzekoan nik ez dut askoz gehiago espero eta ikusi beharko da hemendik aurrera hurrengo hilabeteetan zein den auzitegi honen jarduera. Ikusiko da, ze nolako aldaketak ematen baldin badira, baina aipatu dugu hamarkada luze batez egon delako gehiengo kontserbadore hori eta ondorioak bai pairatu ditugula, azken aldi. Bai, eta ondorio horiek ikusi dira legean, ez? Eta adibidez, Mariano Rajoyk onartutako lege asko auzitegiaren oniritzia jaso zutelako, ez? Eta baita ere moza legearen inguruan eta eskubideak urratzen zituzten lege askoren inguruan, ez? Eta, nik uste aldaketa hori gerta daitekeela, baino ez dela nahi eta nahi ez gertatuko, ez? Ez dakite, agian esperantza gehiegi jartzen ari diren sektore batzuk orain egin den erreforma honetan. Dena den eta erreforma hau egiteko bidea luzea izan da, korapilatsua eta gainera ere badago beste aldaera bat, ez? Brasilgo gertakariekin batera konparaketak egin dira, PPk botere judizialaren blokeoarekin hain zuzen. Bueno, bai, nik uste PPk ahoan duen diskurtso hau nahiko arriskoa, ez, etorkizunerako, ez. PPk dioena da, eta gaur Feijóok ondo adierazi du berriro ere, gobernu honek ez daukala zilegitasunik, eta ez daukala zilegitasunik gehiengoak lortzeko prozesu hori, PPri gustatzen ez zaizkion alderdiekin egiten duelako, ez. Edo PPk demokraziaz kanpo kokatzen dituen alderdiekin egiten dituelako, hain zuzen ere alderdi subiranista edo independentisteekin,
eta baita ere Unidas Podemosekin, ez? PPek bai Casadoren etapa horretan eta berriro ere Feijóoren etapa honetan gobernuan legez kanpo ikusten du, naiz eta gobernuak behin eta berriro kongresuan gehiengoak lortu, ez? Badirudi parlamentarismoa jartzen duela zintzilik edo baldintzan, ez? Eta hori da hasiera batean bai Brasilen eta bai Estatu Batuetan gertatutakoa, ez? Bai Kapitolioan eta aurreko asteburuan Brasiliamentuan gertatu ziren istiluak gertatu baino lehen bi herrialde horietako eskuinak baldintzan jartzen zituen instituzioak, ez? Eta hori da badirudi hori dela gertatzen ari dena baita ere Espainiar estatuan. Horixe jakinda, espero eta urrengo pausoak izango lirateke ez, hori dena nola geldiarazi, Iñigo Aduriz, ikusiko dugu zer gertatzen da. Eskerrik asko beste behingunean izategatik. Eskerrik asko zuei ondo segi. Bueno, auzitegi konstituzionalean aldaketa txiki batzuk, baina noski, Espainiar estatuaren marko horretan, ez? Beraz, zuhurtzia, Carmelo? Zuhurtzia baino gehiago, nik uste dut ikuspegi kritikoa eskin duguela Euskalduno galdu, ez da? Horre sartu nahi gaituzten nik uste, eta hau Madrileko komunikabide eta matezeri islatzen da, nolabaiteko bi bando baleude bezala, ez da batzuk konservadorea dira, bestea progresistak, klaro. Litekeena da, epaile batzuk eta besteak ikuspuntu diferenteak izatea, batzuk modernoagoak esango nuke, gai batzutan, ez da abortuarena, adibidez, da bar, hori litekeena da hori gertatzen da hemen, da Estatu Batuetan, da toki guztietan. Baina Espainiako konstituzio auzitegiari progresista deitzea iruditzen zait eskandalo bat. Beste, kontuan ardezagun datu konkretu, ez da. Zein da, seguruenik, auzitegi horren presidentea izango dena, datozen egunetan, Conde Pumpido. Cándido Conde Pumpido. Bueno, nor da Cándido Conde Pumpido? Beste fiskal orokorra izan zena 8 urtez, eta egoera oso konkretuan, eta bultzatu zuena, adibide bat emateagatik, alderdi, ezker abertzaleko alderdi eta agrupazio, hauteskunde agrupazio guztien ilegalizazioa. Bere kargotik, ez dezagun hori astu. Esan edo, orain txalotu egingo dugu Conde Pumpido, zergatik, beste Trebijano oraindik ere karkagoa dalako, dinamika horretan sartzen bagara, geure irizpide propia da gure juzku ona galdu egiten dugu. Nik uste dut hori oso kontutan hartu behar dugula. Espainiako epaitegi konstituzionala dago bestea beste bermatzeko estatu horretan, Euskal Herria eta Katalunia ez direla daude menpeko tokitik mugituko. 255 legeztatuko dute eta bermatuko dute, Euskararen kontra arituko dira, hau da, Estatu Espainiar hori zalantzan edo era kritikoan jokatzen duten aukera demokratiko guztiak, bertan bera usteko dago konstituzio epaitegi hori. Horra ez dago progresistarik guri begira, ez dago eta ez da egongo. Hori argi euki dezagun da, Conde Pumpido ez da guretzako progresista bat. Oso ondo ezagutu dugu, garai batean Euskal Herrian ere egon zelako. Orduan, gauzak nik uste konzeptuetan ezin gara galdu. Batez ere konzeptu horiek Espainiako botereek erabiltzen dituztenean, nik uste dut. Eta zori bakarrik ez, baita ere Brasilekoa ingertu izanik ez, Adurizetek emandako gako hori, zergaitik ez da gertatuko hemen ere, bintzate sugar hori, egon badago, astapen hori badago. Berrazten duaz, Carmelok aipaturiko hitzak besteak beste iruditzen zaielako askotan eztabaidak eta nolabait ere egoera guzti hauek edo moten direzenen elementu anekdotiko hauetan kokatzen dalako eztabaida, ez? Interes gatazkak, aspaldi agortueko postuak, alderdi estrategiak, hori ere gertatzen ari da, baina horren atzean dagoen fondoari errepatu beharko genioke, ez? Eta batez ere, batetik, bai tribunal horrek betetzen duen funtzioa, bete izan duena, eta azkeneko urtean oso agerien izan da, eta pairatu izan dute batez ere Katalaneko prozesu soberanistak, baina nolabait ere Euskal Herriko errealidaderako bait ere aplikagarria izan dana, eta urtetako
modu batean bestean pairatu izan duguna. Eta batez ere, niretzako, eta Inigo baita ere puntatu izan du, eta zuk orain esaten duzunaren hildotik, iruditzen zaidana da, eskuma muturraren egiteko diskursoa ez da bakarrik Voxek publikoki adierazten duena. Baizik eta esartzen duen markoa, eztabaida bera kokatze aldera. Eta hor, adibide oso adierazgarria da aipatu du berak, legitimazioaren inguruan aipatzen dana, eta hori ikusi izan dutzegu. Bolsonarok hauteskunde batzuek galdu zituenean, esan zuen lehenengotabinekoa da, kuestioan jarri zuen legitimazioa. Donald Trumpek egin izan zuen bezala, eta maila batean, Espainian, diskurso horrek, momentu honetan ez bakarrik Voxe, eta alderdi, estatu alderdi batek, deitzen dioten moduan, baitere garatzen duen diskursoen nebeteko adibide bat da. Horren, markoa bera, termino horietan kokatua dago, uste dut horreri errepatu beharko litzaiokela, guzti horren nebeteko ondorioetariko bat bada tribunaletan, potere judizialan, emoten egin diren mugimendu guztiak, konstituzionala da adibide bat, baina beste batzuk baitere ezagutu ditugulako azkeneko garaiotan, Horren, ni bat nator, eta, uste dut analizia, Karmelok aipaturikoari errepatu beharko, nik argazkia beste fondoan dagoenari errepatu beharko niokela, Gero beste gauza bat ez du galdu behar biztaz, eta da, ze erabilera egiten duten Espainiar estatuko alderdi nagusi biek justiziari buruz, ezta? Espainiako justizia sistema, ez da benetan justizia sistema bat, sistema politiko eta politizatua da, goiti bera, ez da? Da hor frogatzen da berriro ere, berain arteko lehiak eta kontradizioak eta bata bestearen kontra erabiltzeko sistema bada, ez da? Orduan, klaro, orain adibidez oso kurioso izan da, gogoratzen duzuenez, eta Iboneko sondo esan duen bezala legitimazio ikuspuntu horretatik, PPek gobernua osatzea lortu ez zuenean, eta PSOEk osatu zuen gobernua aliantza gora bera, PP hasi zen benetako deslegitimazio prozesu batean. Eta besteak beste erabili zuen botere judiziala blokeatzeko, eta hortik zirikatzeko PSOE eta estatua bera estualdi batean kokatzeko. Zein izan da ondorioa, hori da kuriosoa. Dirudienez, horretatik guztitik, gehien galdu duena ez da PP izan, baizik eta PSOE. Ze oraintzu eginda inkesta bat, eta ikusi da, halako gatazka sasi judizial da justiziaren politizazio prozesu horretatik guztitik, desgazte handiagoa izan duela PSOEk, eta PPek inkluso buelta eman diola, eta orain aurretik doala hurrengo hauteskundeetara begira, ez da, emaitzetan, edo inkesta horretan. Orduan, halako elementuak oso kuriosoa dira, eta hor argi ikusten da Estatu Espainiarraren barruan nolako gatazkak dauden alderdien artean, da nola erabiltzen dituzten estatuko halako instantzia berek, euren arteko gatazka hori burutzeko, ez da? Eta hauteskundetara begira bakoitza bere tokia indartzeko. Orduan, klaro, ez gaitezen gu erori trampa horretan, eta ez dezagun pentsatu, orduan, hobetu izango da hor progresistak apoiatzea, ze bestela kontserbadorea datoz. Dana dira kontserbadoreak, eta danak daukate bakoitza bere interes konkretua, baina Estatu Espainiar horren jokoaren barruan. Nik uste dut hori argi uki behar dugula, ez da. Gurera itzuliko gara eta azken egunotako beste albiste bati ere begira jarriko gara, Euskarari buruzko albiste bat, hain zuzen ere Komisiones Obreras Sindikatuak jarri zuelako helegite bat Barakaldon, eta Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak ebazpen bat egin du, eta horixe da, ezingo zaizkiela azpikontratatutakoei funtzionarioen Euskara maila bera ezarri. Gaurkoan Arketantizar Komisiones Obreraseko kidea izan dugu eta honako azalpenak eman ditu. Guk uste dugu, alde batetik ez dijoala, hori ez dijoala profil linguistikoen dekretuaren arabera, eta bestetik langileen arteko desoreka bat ematen dela langile publiko edo administrazio publikoko langileak eta enpresa pribatuko langileen artean. Barakaldoko aldiz, uste dugu ez dela euskalduntzeko edo euskaldunizazio prozesu egoki bat aurrera eramateko bidea. Eta horregatik, impugnatu ditugu pliego horiek.
Bueno, Carmelo Ibon ezakite norka hasi nahi duen. Bueno, nik uste lehenengo eta behin, Comisiones Obreras deitu sindikatu hau, gure herrian aspaldi ari da lerrusismoa egiten. Hau da, desoreka, berak esan du desoreka, desorekaren aitzakipean, aspalditik, da hezkuntza arloan hasi zen lehenengo, ari da euskararen garapenari traba jartzen, langile eskubideen izenean. Da hori da benetan lerrusismo merkea, ez da? Gogoratuko duzue behar bada, ni gogoratzen naiz oso ondo, hemen irakaslei euskara ikasi behar zutela eta euskaraz aritu behar zirela eta planteatu zenean aspaldiko urteetan, Comisiones Obrerasek bultzatuta eta zirikatuta irakasle batzu jarri ziren hemen Bilboko institutuetan da greban eta goze greban eta lako kanpainatan, ez da? Orain, Barakaldon, dirudienez, berriro ere datoz, jarrera berdinarekin eta azpikontratetako langileek eskubideak edo balizko eskubidea defendatuz. Hemen desoreka non dago, begira. Lehen konstituzionala aipatu dugula. Hemen desoreka dago, Espainiera, derrigorrezkoa eta jente guztiaren zat derrigorrezko planteatzen denean, euskara aldiz ez. Eta euskarak nonbait ezin du ez da eskatu ere egin bere presentzia langileen artean. Hemen, Comisiones Obrerasek egiten duen jokoa oso joku maltzurra dela esango nuke. Beraiek benetan langileen eskubideen alde baleude eta defendatuko balute berdintasuna eskatu beharko luketena da euskara erraz eta doan, hori da, doan eskatzeko bitartekoa, baina euskaldunok ez dugu eskubiderik, gu atenditu behar gaituzten langileak, derrigortuta daude gaztelera ikastera eta euskaraz ez, eta euskarak ez dauk eskubiderik hizkuntza bezala bere herrian, esan edot, hori planteatu beharko lukete. Orduan, nik uste dut, era bat euskararen kontrako jarrera dela hor planteatzen dutena. Ez da langileen eskubideen alde, baizik eta euskararen kontra planteatzen dena, ez da. Ibon. Eta niretzako daude premisa fundamental batzuk, ez? Eta da, administrazio publikotik, herritarrek eskubide guztiak dituztela euskaraz jasotzeko zerbitzu guztiak. Eta eztabaida ez dago azpikontratua dagoen edo ez dagoen. Horraz ez dago eztabaida. Edo eskubide guztiak bermatzen dira, beraz, administrazio publikoa berte beharko dukena izango litzatekeela, eta euskeraz ematen dela zerbitzu guztia. Eta herritarrek hortarako eskubidea daukatela. Eta hori da premisa fundamental bat. Eta hori kolokan jartzen ari gara une honetan. Edo horrelako jokabideekin. Eta gainera, administrazio publikoa izan beharko litzateke bermea horretarako. Eta orduen hor, eginkizun garbia dago. Niretzako, bigarrena badau besteako elementu bat, eta, Carmelok aipatu ditu, eta aurrekoaren baten baitere hitz egin dugu honetaz, ez? Kasu gehiago moten ari dira. Azkeneko garaian, zenbaitzu, nahiko nabarmenak, eta nahiko esanguratsuak, ez? Eta galetu beharko genioke, eta galdera, ez, retoriko plantatzen dut, hizkuntza politikak ia epaitegietan, edo epaitegiek markatu behar duten. Osea, eztabaida, eskubideen eztabaida eta eztabaida publikoa epaitegiek markatzen dute zein dan norabi eta zein dan irizpidea, eta horrekiko orduan, zelako bermea moten dan. Eta iruditzen zainoko fundamentala, ni horti baitere banoa, eta banatorre Carmelok aipatu narekiko, nahiko esanguratsua bihurtzen zaidalako, Comisiones Obrerasek beste batzuetan UGTek baitera hartu izan duen noiteko jokabidea. Alegia, epaitegietara ematen dituztelako noiteko eztabaida hauek, termino judizialdan baitere ebasteko eskubideen plantan kokatu beharko liratezkena eta beste elementu batzuetan, beste instantzia batuan jorratu beharko liratezkenak, ez. Eta iruditzen zain nahiko arriskutsua dela, ez. Ze azkenean niri zoritzarrez etortzen zaidana burura bada, ez, eta muturreraino eraman da, herrialde honetako lehendakari batek aipatu zuen, zuzena edo zu, mediku on bat edo mediku euskaldun bat. Eta azkenean horretara baten gaitu. Eskubideen planoak bereizten ditugula, euskaradun den langile batek
daukon noiteko gaitasunen araberako edo profesionaltasunen artean. Eta noitere kontran hor egongo litzateke moduan, ez dagoenean eztabaida horretan. Eta uste dut, sindikatu batzuek horrelako jokabidea hartzean iruditzen zain nahiko arriskutsua dela. Eta gero azkeneko elementu bat, baitere entzun izan direlako, aipatu izan dutela, horretarako noiteko plan nahikorik ez daudela. Nik uste dut hori be ez dela guztiz egia. Badaude, kontseiluak pasan urtean baitera adibidez batzuk proposatu ditu, eta horren garapenean eta horren noiteko prozesu guztian ez badago berme nahikorik hor kokatu behar dugu gatazka. Eta seguramente hor elkarlan askoz handiagoa sortatuko dugu, bai sindikatuen artean eta bestelako herritarren artean. Iruditzen zait, non kokatzen den gatazka eta non kokatzen den borroka baitere garrantzitsua dela. Langile guztiek euskeraz ikesteko bidean laguntza eta prozedura guztia bermatu behar dira, eta horretarako emoten ez badira baldintza nahikoak, horretan elkarlana sustuko dugu guztien artean, eta hor sindikatuek paper fundamental bete beharko duketela. Bai, eta beste kontu baina zehazteko, ez da nik uste komisiones da UGTek hemen lerrosismoa egiten dute eta egin dute luzaroan, da orain ere hala da, eta lerrosismo horretan postura oso zinikoa dago esango nuke, zeren egiten dute salatu epaitegietan zergatik badakitelako epaitegiak eta konstituzionala bera diskriminatorioa dela euskararen kontra. Orduan, arrazoia emango diela, oso errez. Izan gabe ere, arrazoia bermatuta daukate epaitegi hauetan sistema judizial espainiarrak diskriminazioa konstituziotik bertatik egiten duelako euskararen kontra. Hemen, derrigorrezkoa da gaztelera ikastea, baina euskara ez eskaintzea ez da arazo. Eta are gehiago eskaintzea diskriminatoria da langilearentzako. Ara, atara kontuak. Nahiko adibide garbi bat dago, horretan baita Nafarroan lehen aipatu dugunarekiko, eta Nafarroko administrazio osotik baitere, zonalde mistoan, beste ez da bai dago baitere, zonifikazioen loture, baina zonalde mistoan baitere, perfil elebidunak kentzen dituelako sistematikoki ebazpenen bitartez. Eta gaur da eguna, orain dela gutxi baitere, administrazio euskaraz taldeak baitere, salatu izan duela, zizur nagusian, perfil elebidun baten kentzea baitere bultzatu duen udal bat dagoela. Hortan, klaro, eske sistema osoak baitera albidetzen duena da, eskubide urraketa batzuk noriteko kobertura eukingo dutela. Eta bide hori jorratzeak, iruditzen zait oso arriskutsu ez. Bide batez esan da PSN-en botuekin, egin du hori. Bide batez esan. Hildo beretik eta gaiaren fokua pizka bat altzatuta ez, alde batetik egongo lirateke ez, euskara ikasteko erraztasun horiek, zenbaterainokoak diren eta ezin nolako aldaketak egin beharko diren, eta bestetik baita ere, orain joan zait, hitz egin honi buruz nahi baduzue, doakoa izan beharko luke. Ibonek esan du eta arrazoia du. Beste kontu bada, hizkuntz politika egiten ari den, edo egiten ez den jaurlaritzatik, hori da beste kontu bat, klaro. Guk orain behar dugu hizkuntza politika benetan sakona eta zabala euskara ikas dezan doan bai bertoko edonok eta baita ona datorren etorkinak, ez da? Hori da behar duguna. Eta horre ziurtatzen du bakarrik euskararekiko jokabide demokratiko bat eukitzea. Espada hori egiten, errudunak euskalduno gara? Ez, administrazioari berari egin diezaiogun aurre. Hor elkartuko gara, nahi badute elkartasuna, hor elkartuko gara. Beste batera izan daiteke, profil linguistikoaren bitartez neurtu behar den euskararen jakituria hori eta ea efikazia den gaur egun ere. Adibidez, hezkuntzaren legedia idioturik ez da baidaetariko bat hori bada, eta korapio nagusitariko bat da, eta horrek ikusten da baitere posizio politiko ideologiko ezberdinak ze jokabia daukaten, ez da bai da horiek emon behar ditugu, eta gainera, lehen hori ez, Karmelok aipatu du, hizkuntza politikaren 40 urte betetzen dira legedi moduan, ez, EAEko markoaren testu inguruan, evidentemente gauza asko aldatu dira, defizitarioak izan direzen elementu asko daude, burruka ezberdinaen bitartez garatu izan da, eta ez, benetan politika linguistiko igual zintzota garbi eta ez, eta determinante baten ondorioz, eta uste dut hor badagoela elkarlanerako terreno bat. Baina, gero, borroka, nitzako oso garrantzitsua da, borrokak non kokatzen ditugun, ez? Kokatzen baduzu euskaldunon, hiztunon eskubideen planoan, horre ezberdin duko gaituen elementu bat da, baina kokatzen badugu egia da, badaude planak, baina ez dute garapen nahikorik, ez daukate inbertsio nahikorik, ez dago impulso nahikorik. Ados, jar gaita esan horretan lanean, eta borroka ditzagun, ze badakigu, zoritzarrez,
teorikoki esarrita dagoen oiteko legeien aplikazio askotan praktikan ez delako emoten. Eta gauza batzuek edo aldarrikapen batzuek zentzuzkoa dire dute, adibidez doakotasunen inguruan edo gaur egun, azkeneko urtean baitere ez, Euskal Herria etorri izan direzen jende askoren oiteko ez, eskubide horiek maila batean nola bermatzen duen inguruko eztabaida sozial bat daukagu. Heldu diesegun horri, eta hor seguramente elkarlan handi bat topatuko dugu elkarri. Nik uste dut hemen fondoan da, hitz egin dezagun argi, ez da gai hauetaz. Hemen fondoan dago bestelako arrazoi sakon bat. Eta da, Espainiar estatua alternatiba batu bezala eta bana ezin bezala defendatzen duten guztiek nik uste dut, bildur dira Euskararen edo Katalanaren unibertsaltasuna lortzearekin zergatik. Bistan da, Euskararen unibertsaltasuna da soluziori demokratikoena Euskal Herrian, baina horrek planteatzen du oinarri bat, Euskal Herria momentu batean esan dezan. Bueno, Euskara badaukagu, gure komunikazio hizkuntza unibertsal Euskara da, zergatik ez dugu izango estatu propio bat. Hori da, gauzak horrela dira. Eta Katalunian beste horren beste ordan. Hor, askotan, Komisiones Obreraseko edo UGT-ko buruzagiak eta hala nola PSE edo PSN edo PSOE-ren buruzagiak ere, bat datoz PP eta eskuin Espainiarrarekin esan ez. Bueno, Euskara ondo dago, Katalana ondo dago, baina hemen fundamentalat ezinbestekoa dena da Espainiera. Hau da, gaztelera toki guztietan, da jente guztiak jakitea, ze horrek ematen digu oinarria eta elemento nagusia Espainiaren batasuna mantentzeko. Hemen utzi behar dugu solasaldia gaurkoz. Eskerrik asko beste behin gurean izateagatik, Ibon Meñika, Carmel Holanda, eskerrik asko eta badakizue. Ordu bietatik aurrera eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik ondizan. Kaixo, gaur Lizarrerri merindadeko hiriburua ezagutuko dugu. 1964 azkeroztik, Don Ibane Garazirekin senidetuta dagoen Lizarra herria. Bazatozte? Guazen. Hemendik hasten da alde historikoa eta alde zarra edo nola? Hemen hasten da Estella, nola izateko. Estella? Desberdinduko dugu Estella eta Lizarra, eta hortik Estella Lizarra gaur egungo izendapen ofiziala. Amaia eta Josu eta Amaia, Sugarra gaztetxera etorri naiz. Bai, Eta Sugarra gaztetxeak izanen du, bai historiren bat.